egia esan, golpe handi bada, ez? Pena asko emateit lehenengo txandan kaleratzea. Argi dago aukera bat dela, ez? Azkenean bi pasatzea eta bi kaleratzen dira, hola da. Eta pena ematen dit hola izan, ez? Oso latu gutxi hartuta eta benetan, nire surfa ezin ninda, ez? Eta pena emateit. Ikasin behar da hontaz, askotan galduet eta badakit zer dan, eta badakit hemendikan azkenean ondorio asko ateatzen diala. Hola da, bizitzan galduta iraziten dugu, así que galtzen deunean ikasi eta hurrengora aliketa hobenen jun behar dut. Bai, ez, 4 inguruko latu bat behar nuen, bukaeran 4:24 bat, eta banekin giro hon batekin ja ematen dizutela puntuak eta hori. Eta hori pena eman dit, azken 10 minututan olatuik ez etortzia, eta ezin izatea aukera gehiago, ezin aukera gehiago eukitzia, ez? Horrek ematit pena batez ere. Eta, hola, itxaso hola da, eta ezin da ere ez da muro baten kontra jota zure burua hor muro azpian laga, así que, ikasi eta hurrengoan puntuazioak lehenago lortzera. Auta gero sesionean Santa Cruzera goaz, hemen Portugalen, eta egun gutxi daude, txapelketa hori hasi arte, apirian 12an hasten da, orduan ez dago denbora asko ere negar asko iteko, así que mendikan hori, galiketa fuertien atera eta dena ematera azkeneko txapelketan. Azkenean lan asko iten dugu eta pena ematen dute olako aktuazioek edo olako emaitzek, baina hola da bizitza, así que.